Ire gogamena niretzat, nire dirua iretzat. Baziren behin bi anai, eta apaiz egiteko nahia zutenez, apaiztegira joan ziren. Baina pobriak izaki, eta ikasketak amaitu baino lehen, etxera bueltatu behar izan ziren apaiz egin gabe. Bidean triste zihoaztela eta goibel, noski, gizon batekin topo egin zuten. Eta gizonak galdetu ziren ea zer zuten, horrela triste goteko, eta gazteak azaldu zioten nola apaiz izan nahi zuten, eta dirurik gabe ikasketak utzi behar izan zituzen. Orduan gizonak esan ziren. Ara, nik badut zako bat urre zuentzat. Eta zuentzat izango da, asomatzen baduzue, baso hau, edalontzi hau, ze materialez egina dagoen. Baina, asomatzen ez baduzue, zuen harimak niretzat izango dira. Gizon hura, deaburua bera zen. Urtebete izango duzue, asomatzeko, eta bide hontan bertan, topatuko gara, urtebete barru. Asomatzen baduzue, urrea zuentzat izango da. Asomatzen ez baduzue, zuen harimak niretzat. Eta bakoitzak bere bidetik alde egin zuen. Gazteak etxera joatu ziren, eta edalontzi bat, baso bat zen materialez egina dagoen, ez da intzaila asomatzea. Baina uste baino askoz ere zailago zen. Etzen egurrezkoa, etzen burnizkoa, etzen bustinezkoa, etzen kristalezkoa, eta ezin asmatuik batzuk eta beste galetu eta zerre, jangoikoari ere arrasatzen zioten, asomatzeko ahalmena eman ziezaien, eta zerrez. Plazoa betetzear zegoela, aneietako bat irten zen mendialdera buelta bat emateko asmoz. Ailegatu zen kobazulo baten ondora, eta sasietan zegoela zelatan. Barreak eta murmurioak ontzun zituen. Antxe, kobazuloaren aurrean, deabrua sorgin batekin dantzan ari zen. Eta deabrua pozpozik eta sorgina galdetu zion, nolatan, hain pozik, eta tratu eder egin ditut bi gazteko itxaduekin. Tratua da, asomatzen badute, ze materialez egin dagoen eman diedan baso bat, zako bat urremango diedala. Baina asomatzen ez badute, beren harimak niretzat izango direla. Eta sorgina, eta ze materialez egina duk, basori, oso erresa, ostiral eta larun batetan moztutako azkazalekin. Iaizi, azkarra. Talaxe, dantzatzen jarraitzen duzuten, eta gaztea, hori entzun zuenean, etxeako bidea. Urrengo gunean, antxe, esandako lekuan, zai zeuden bi gazteak. Ta orduan deabrua agertu zen. Zaldi baten gainean, zaldi gorri baten gainean, su alde guztietatik zeri jola, gelitu zen eta zuek! Baote dakizue ze materiala egina dagoen edalontzia, jakina, ostiraletan eta larun batetan moztutako azkazalekin. Orduan, halako lerketa bat izan zen, eta deaurua zegoen lekuan, zako bat urre ikusi zuten. Urre hori hartu eta apaiztegira joan ziren. Eta antxe, amaitu zituzen bere ikasketak. Eta segurazki, horietako nahi bat, edo bestea, bitak, auskalo, zuen etxetik gertu dagoen eliza batean, egongo da, meza ematen, agian momentu honetan.